Betira zertan ari diren arraldeko ausartak. Bere burua defendatu ezin duenaren aurka. Hau marka, hau. Egiten ari sinetena ez dau bat ere ondo, eh? Ez zegoen bat ere ondo, baina lasainekan, eh? Barkamena eskatuko dioteta, ez da la? Barkamena eskatuko duzue? Bai, barkatu xanti, nago behizan da. Ondo da, ez da ezer gertatzen. Zorte itzela duzue. Xanti mutikona da, eta antzadenez barkatzeko prest dago. Baina hurrengo batean, ez zarete horren erraz libratuko, entzun? Ez da berriro gertatuko. Hala espero dugu. Venga, ya. Ospa, segi! Segi eskolara! Zona zaude? Bai, orain bai. Zaude pixkat. Baka zikindu dituzu. Ez da. Eskerrak, etorri zareten, eh? Ze orain txe bertan, belarrondoko ederra jaso behar zituzten. Bueno, agur! Ai, ondo izan! Ai. Beno ba, ez dirudi herri txiki honetan lan askorik izango dugunik. Hobe, seinale ona da hori. Bai, alde ederra dago, hiri burutik ona. Banik nahiago dut herri txikietako baretasuna. Bai. Janka zarra! Egun hon, laguntzarik behar duzu? Ba, ez zait gaizki etorriko. Edekula. Txampan mordoa erori zait eta... Lasai, gu jasako dugu. Bai, bere ala jasako dugu. Eskerrak, une honetan bezerorik ez duzun. Harri garria da, jendea gainezka izan dut koiz osoan. Laizter etorriko da berriro. Jendearen molda ikusiko duzu. Baia ordurako bukatzen dugu. Hor txekutu. Hemen egarra dira, hola, xe. Zari, hemen txekutu ba. Ta, asko falta zaizu, ala? Bai. Zenbat? Bost ogerleko? Haze tragedia? Bai, tragedia edo badakizu, bost ogerlekori beste bost ogerleko gehitu eta gero bai, beste... Bai, eta beste eta... bost eta altxorra osatzen da. Uh-huh. Eba, berriro ekin beharko diogu. Enuke zure altxorra galbidean jarri nahi? Bai, jauna, enaiz aberatsa eta ez daukat ezer erregalatzeko. Eta horregatik arratsaldetan ere beste lan bat izaten dute. Araba, hemen txeta daude zure bors ogerlekuak. Tira, sortea izan dugu azkenean, eh? Ez da nirea. Ez? Bors duro falta zaizkizula esan duzu eta hemen txeta daude? Beste norbaitek galduko zitu. Ta nola akizu txampon hori ez dela zurea? Ba, niri bors ogerleko falta zaizkidalako. Bat, bi, iru. Bost txampon, bost agerleko. Beno, sentitzen dut, Andrea, baina guk errondatxoa egiten jarraitu behar dugu. Panorama ederra dugu zuekin. Benetako arazoak sortzen direnean, ospa egiten duzu beti. Beno, Andrea, ondo izan, eh? Ritxiki hauek lasaiak izango dira, baina xelebreak ere badira, eh? Buritik sano dauela iruditzen zaizu? Tutuzte.